Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Jorge Luis Borgesen Banatuz doazen bidezken jardina. Euskarazko itzulpena, Juan García Garmendia. Jorge Luis Borges Argentinan jaio zen 1889an eta Suitzan hil zen 1986an. 20. mendeko idazle eta eruditorik eragingarrienetako bat izan da. Poesia, entzeiuak eta 100 ipuin idatzi zituen. Bi ezaugarri nabarmentzen dira Borgesen ipuinetan. Batetik, elementu fantastikoa edo errealismo magikoa. Bestetik, gogoeta filosofiko originala. Borgesek, hala ere, ez ditu bere ipuinetan ideia filosofikoak azaltzen. Gorpuztu egiten ditu literaturaren bidez. Hau da, haien arabera eraikitzen ditu ipuinak eta erakusten digu mundua nolakoa izango litzatekeen ideia edo sistema filosofiko jakin horren araberakoa balitz. Bere ipuinetako liburutegi eta entziklopedia infinituekin, ezer ahazten ez duten memoria mugagabedun pertsonaiekin, planeta osoa bere baitan hartzen duten kongresuekin, erreferentzia gurutzatu ez jositako munduekin, Borgesek aurrea hartu zion gaur egungo teknologiak jakintzaren kudeaketa eta kontzeptura ekarri duen iraultzari. Umberto Ecok dioenez, Borgesek World Wide Web aurreikusi zuen jakingabean bere literaturan. Banatuz doazen bidezken jardinan 1981an argitaratua, Borgesek aurrez iradoki zuen literaturatik 10 urte geroago plazaratuko zen fisika kuantikoaren mundu ugarien teoria. Ipuin honetako protagonista, Yu Chun, alemanen alde diharduen espioi txinatarra da. Jarraika dauka Richard Madden, ingelesen alde dabilen agente irlandarra. Yu Chunek mezu bat bidali behar dio bere nagusia alemanari Richard Maddenek bera harrapatu baino lehen. Horretarako, Albert izeneko gizon baten etxera joatea erabakitzen du. Yu Chunek ez du Albert ezagutzen, baina kasualitate harrigarri batez suertatzen da Albert jaun hori sinologoa izatea, Txinako kulturan aditua, eta urte asko eman izana Yu Chunen arbaso baten lan amaitu gabe biren peskizan, laberintoa eta novela infinitua. Kasualitatea benetan, ataka horretan topo egitea Yu Chunek bere arbasoaren arrastoarekin. Kasualitatea, auskalo, Paul Eluardek esan zuenez, badira beste mundu batzuk, baina denak ere honetan daude. Banatuz doazen bidezken jardina, Jorge Luis Borges. Victoria Ocampori. Lidelharten Europako gerraren historiako 252. orrialdean irakur daitekeenez, Britaniar armadaren 13 dibiziok, artilleriako 1000 pieza lagun, Zeag Montoban lerroaren aurka jo behartzuten 1916ko uztailaren 24an, baina 29rako utzi behar izan zen erasoa. Erauntzi izugarriek eragin zuten, hala jasotzen du Lidelhartek, atzerapen ia huts hori. Txintauko Joxuleko ingeles katedraduna izandako Yu Chun doktoreak diktatu berri irakurri eta izenpeturiko aitorpen honek ordea
Ustegabean argi berria diamagu kontu horren gainean. Hasierako 2 orriak falta dira. Eta telefonoa ezeki nuen. Ezeki, eta berehala ezagutu nuen alemanez erantzun zidan ahotsa. Richard Madden kapitainarena zen. Madden, Victor Runebergen departamentuan egoteak, esan nahi zuen noski, han amaitzen zirela gure afan guztiak, eta, baina horrek oso bigarren mailako kontua zirudien, edo hala iruditu behar zitzaidan, gure bizitzak oro bat. Esan nahi zuen noski, Runeberg atxiloturik zegoela edo asasinatu egin zutela. Argitaratzailearen oharra. Hipotesi iguin bezain xelebrea. Hans Raneber prusiar espiak alias Victor Runeberg, pistola automatiko batez eraso zion atxilotzeko ordena zekarkion Richard Madden kapitainari. Hark, bere buruaren defentsan, heriotza ekarri zioten zauriak eragin zizkion. Argitaratzailearen oharraren bukaera. Egun horretan, eguzkia eskutatzerako, haren sorte bera egokituko zitzaidan niri ere. Madden gupidagabea zen. Hobeki esan da, derrigortuta zegoen gupidagabe izatera. Irlandarra izan da, Ingalaterraren zerbitzura egonik, epeltasunez eta akaso traizioz akusaturik, nola etzion ba, ongi etorri egingo alako mesede mirarizkoari, Aleman imperioaren 2 agente aurkitu, harrapatu, agian hil, alegia. Gelara igo nintzen. Absurduki, atea giltzaz itxi eta burdin asko ohe meharrera ahoz gora egotzi nuen neure burua. Leioan, betiko telatuak ageri ziren, eta 6etako eguzki lainotua. Ezin nuen sinetzi, aurrezantzurik eta sinbolori gabeko egunura zatekenik, nire heriotza gupidagabearen eguna. Neure aita hila gora bera, Haifengeko jardin simetriko batean zebilen aurra izana gora bera. Hil egin behar oten nuen nik orain. Gero, gogoetatu nuen, justu norberari gertatzen zaizkiola gauza guztiak. Justu oraintxe. Mendeak eta mendeak, eta soilik orainaldian gertatzen dira gertatu beharrak. Ezin konta ala gizon airean, lurrean eta itsasoan, eta benetan pasatzen den oro, niri pasatzen zait. Madenen zaldi aurpegiaren oroipenia jasan ezinak galarazi zizkidan gogo eta deslaiok. Neure gorrotoaren eta neure izuaren erdian, orain etzait axola izua aipatzea. Richard Maddeni ziria sartu diodan honetan, nire zintzurrak soka irrikitzen duen honetan. Neure artean egin nuen, gudarik alapitatzu eta dudarik gabe, zoriontzu horrek, ez zuela susmatzen sekretuaren jabe nintzenik. Hank ibaian, Britainiarrek eraiki berri zuten artilleria tokiaren kokaleku zehatzaren izena, hain zuzen. Txori batek, zeru grisean marra bat egin zuen, eta nik itzukia aireplano bat irudikatu nuen, eta aireplano hartatik beste asko, frantses, zeru gainean, bomba vertikalez artilleria tokia suntzitzen. Nire ahoak, bala batek desegin baino lehen, oiukatu albalu izen hori Alemanian entzuteko moduan. Nire giza ahotsa eskasa zen. Nola helarazi nagusiaren belarrira. Gizon gaxo, gorrotagarri horrengana. Zeinak espaitzekien Runebergez eta nitaz, Staffordshireen ginela baizik, gure berrien zain baitzegoen. Alferrik, antxe, Berlingo bulego elkor hartan, egunkariak infinituki arakatzen. Osenki esan nuen, ies egin behar dut. Hotsik gabe tentetu nintzen, isiltasun alferrik bete-betean. Alegia, Madden jadanik zelatan balego bezala. Zerbaitek, behar bada eskuran euskan baliabideen ezereza arro erakutsi beharrak berak, poltsikoak miatzera bultzatu ninduen,
aurrez nekiena topatu nuen. Ipar-Amerikar erloiua, nikelesko katea eta dirupe sakarratua. Giltzailua, Runebergen departamentuko giltza konprometegarri bezain alferrikakoekin. Libreta. Gutun bat, berehala haustea erabaki nuena, eta hautsi ez nuena. Pasaporte faltsua, korona bat, bitxelin eta penike batzuk. Lapitz gorri urdina, musu zapia. Errebolberra, bala batekin. Absurduki, eskua zoratu eta burdinaren pisua astatu nuen, neure buruari adore ematearren. Lausoki bururatu zitzaidan pistola baten tiro hotza oso urrutitik entzun daitekela. 10 minutuan plana ondurik neukan. Telefono gidak eman zidan berri ura igortzeko gai zen pertsona bakarraren izena. Fentonen aldiri batean bizi zen. Ordu erdi baino gutxiagoko bidea trenez. Aski gizon kikila naiz. Orain diot, orain, inok arriskutzu dela ukatzerik ez daukan plan bat, arrakastaz burutu dudan honetan. Izugarria izan zela, ongi asko dakit. Nuen, ez, Alemaniarengatik hartu lan hori. Bosta xola niri espia izate doilor honetara behartu nauen herri barbaro hori. Gainera, Ingalaterrako gizon bat ezagutzen dut. Gizon apal bat. Niretzat Goethe baino gutxiago ez dena. Ordubetetik gora ez nintzen arekin mintzatu, baina ordubete horretan Goethe izan zen. Nagusiak, nire arrasakoak, nigan bat egiten diren ezin konta alar basoak, gutxi esten zituela sentitzen nuelako hartu nuen nik lan hori. Hori batek bere armadak salba zitzakela frogatu nahi nion. Gainera, kapitainaren gandiki ez egin behar nuen. Haren esku eta hotsak edozein momentutan jo zezaken nire atea. Hotsik atera gabe jantzi nintzen. Izpiluan neure buruari agurrezan, eskailerak jaitsi, kale patxadatzua begizorrotzez harakatu, eta kanpora irten nintzen. Geltokia etzen etxetik oso urruti, baina nahiago izan nuen kotxe bat hartzea. Hartara, inok ezagutzeko arrisku gutxiago nuela argudiatu nuen. Kontua da, kale jendegabean ikusterraz eta ondabera sentitzen nintzela, infinituki. Gogoratzen naiz erdiko sarrera baino aurreraxeago gelditzeko esan niola kotxe zainari. Astiro jaitsi nintzen, berariaz, makaltasun ia penagarriz. Ashgroveko herriskara nindoan, baina urrunagoko geltoki baterako txartela hartu nuen. Trena handik minutu gutxira irtetekoa zen, 8:40. Pausoa bizkortu nuen. Urrengoa 9:30 zen. Etzen ia inor nasan. Bagoiak korritu nituen. Gogoratzen ditut nekazari batzuk, doluz jantziriko emakume bat. Tasitoren anales direlakoak gogo biziz irakurtzen ari zen gizaseme gazte bat. Soldado zauritu, zoriontzu bat. Abiatu ziren azkenean bagoiak. Aixe ezagutu nuen gizon batek lasterka ekin zion alferrik nasaren muturreraino. Richard Madden kapitaina zen. Erabat lur jota, ikaraz, eserlekuaren beste puntan antxe gelditu nintzen kuskur eginek, nire beldurretako kristaletik urrun. Lur jotze hartatik, halako zoriontasun zital batera pasatu nintzen. Nire artean egin nuen, buruzburukoa hasita zegoela noski, eta lehen ekinaldia nik irabazia nuela. Itzur egin bainion, 40 minutuz bederen, ala beharraren mesede bati esker bederen, nire aurkariaren erasoari. Argudiatu nuen, garaipen apur horrek erabateko garaipena iragartzen zuela. Argudiatu nuen,
etzela hain apurra, zeren trenordutegiak eskaintzen zidan alde ezin baliotzuago ura gabe, kartzelan egongo bainintzen ordurako, edo hilik. Argudiatu nuen, aurreko argudioen paretzuko sofismos, nire zoriontasun koldara ark frogatzen zuela kapaz nintzela abentura hura onik burutzeko. Ahultasun horretatik atera nituen, jadanik utz egingo ez zidaten indarrak. Etorkizunean, gizona egunik egun egiteko latzagoetara makurtuko delakoan nago. Aurki, ez da egongo gudari eta bide lapurrik baizik. Ona nire aholkua. Egiteko latz bat aurrera atera nahi duenak, ura jadanik burutua duela imaginatu behar du. Iragana bezala aldaezina den etorkizun bat inposatu behar dio bere buruari. Hala jokatu nuen nik, eta nire begiek, jadanik hilik zegoen gizon baten begiek, hauteman zuten nola isurtzen zen apika azkena zatekeen egunura, eta nola zabaltzen zen gaua. Trena laster leunean zijoan, Lizar artetik. Halako batean gelditu egin zen, landa erdian ia. Inoketzuen geltokiaren izenik oiukatu. Ashgrove? Galdegin nien nasan zebiltzan mutiko batzuei. Ashgrove! Erantzun zuten. Trenetik jaitsi nintzen. Lanpara batek argistatzen zuen nasa, baina aurren aurpegiak itzalpean zeuden. Batek itaundu zidan. Stephen Albert doktoraren etxera doa berori? Erantzunari itxaron gabe, beste batek berriz. Etxea mendik urruntxu da, baina berori ez da galduko baldin eta horrako eskerreko bide hori hartu eta bidiru gurutze bakoitzean eskerretara jotzen badu. Txanpon bat bota aurrei, azkena. Arrizko maila batzu jaitsi, eta bide bakartian abiatu nintzen. Bidea, leun, maldan behera zijoan. Lur gordina zuen zoru, goian adarrak nahas-mahas, ilargi apal biribilak lagun segidala zirudien. Une batez, Richard Maddenek nola edoala nire asmo etxiari antzema notezion pentsatu nuen. Berehala konturatu nintzen, ezinezkoa zela. Beti eskerretara jotzeko aholkuak, gogora ekarri zidan uraxe zela zenbait laberintotako erdiko gunea aurkitzeko prozedura arrunta. Badut laberintoen berri apur bat. Enaiz alferrik txuipen ospetsuaren birbilo ba. Nire birraitona hark, Yunango gobernadore izan ondoren, zerupeko botereari uko egin eta Hung Lu Meng bera baino ere jendetsuagoa izan behartzuen novela bat idazteari, eta gizon guztiak galduko ziren laberinto bat eraikitzeari eman zitzaion. 13 urte eskaini zizkien hain neke heterogeneoi, baina arrotz baten eskuak asasinatu zuen, eta novela zentzugabea zen, eta inok ez zuen laberintoa aurkitu. Ingeles zuaitzenpean, gogo eta egin nuen laberinto galdu horretaz. Irudikatu nuen arroz sailek ezabatua, edo urpean, irudikatu nuen infinitua. Ez, oidenez, kiosko txabatuz eta itzultzen diren zidorrez osatua, baizik eta ibaiz, eta probintziaz, eta erreinuz. Labirintuen labirinto bat imaginatu nuen, labirintu bihurgunetzu gero eta handiago bat, iragana eta etorkizuna barne hartuko zituena, eta argizagiak ere nolabait inplikatu. Lilura hoietan murgildurik, nire patua, etsaiak atzetik dabilzkion gizonaren paradero tristea, ahaztu egin nuen. Denbora puskane urgaitz batez, munduaren atzemaile abstraktutzat jo nuen neure burua. Landalde zehazkabe eta era berean biziak, ilargiak, arratsaldearen ondarrek, oie guztiek eragin zidaten noski. Oro bat malda beherak, espaitzion nekeari inolako aukerarik ikusten. Arratsaldea, intimoa zen, infinitua.
Bideak beherantz egiten zuen eta tarteka bitan banatzen, larre bestela ere bereizgaitzen artean. Silabakakoa zirudien musika zorrotz bat hurbildu eta urruntzen zen haizearen aratonatean, ostos eta distantziaz blai. Otu zitzaidan gizon bat, beste gizon batzuen etsai izan daitekela. Beste gizon batzuen une batzuena, baina ez herrialde batena. Ez ipurtargi, hitz, jardin, uribili, mendebalena. Alatan iritsi nintzen erdoilduriko atalde garai batera. Burdin artetik, sumardi bat eta pabilloi moduko bat igarri nituen. Bet-betan konturatu nintzen bi gauzaz. Deus apartekorik ez zuena lehenbizikoa. Bigarrena, berriz, guztiz ere harrigarria. Musika hura, pabilloitik zetorren. Txinatarra zen musika. Hortik, bete-betean neureganatu izana, arretarik jartzeke. Enaiz oroitzen eskila bat ote zegoen ala txirrina, edota eskuz joten nuen atean. Musikaren txinpartotzak jarraitu egin zuen. Barren-barreneko etxearen eskutuenetik, ordea, farol bat hurbiltzen ari zen. Enborrek marratu eta tarteka deusesten zuten farol bat, paperezkoa, danborren forma eta ilargiaren kolorea zuena. Gizon garai batek zekarren. Enuenaren begitarterik ikusi, argiak itxuturik bainengoen. Atetzarra ireki eta neure hizkuntzan esan zidan astiro. Ikusten dudanez, zipen biospera nire bakardade galdu hau zuzentzen ahalegintzen da. Jardina ikusi nahi izango duzu noski. Gure kontsuletariko baten izena zela konturatu, eta astoraturik errepikatu nuen. Jardina? Bitan banatzen diren bidesken jardina. Zerbaitek palast egin zidan oroinmenean, eta ziurtasun ulergaitzez ahoskatu nuen. Tsuipen, nire arbasoaren jardina. Zure arbasoa? Zure arbaso txitargia? Aurrera! Bideska eskoa nire haurtzarokoak bezalako zigizagatzua zen. Sortaldeko eta sartaldeko liburu osatua zen liburutegi batera iritsi ginen. Zeda hori zenkuadernaturiko ale eskuizkribatu batzuk ezagutu nituen. Dinastia argitzuko 3. enperadoreak zuzendu zuen eta sekula inprentara emanetzen entziklopedia galdua delakoarenak. Gramofonoko diskoa anari zen jiraka, brontzezko fenix baten ondoan. Gogoratzen dut alaber arrosa koloreen familiako txarro bat, eta beste bat, hainbat mende lehenagokoa, gure eskulanginek Pertsiako bustin ginen gandik kopiatu zuten kolore urdin horretakoa. Stephen Albert niri zo zegoen, irribarrez. Oso zen, esan adut, garaia, aspegi zorrotzak zituen, begiak grisak eta bizarra ere grisa. Basuen alako apaiz jite bat, bai eta itsasgizonarena ere. Gero kontatu zidan tientzinen misiolari ibilia zela. Sinologo izatera iristeko ahalegina saiatu aurretik. Eseri egin ginen. Diban luze apal batean ni. Ura, berriz, leioari eta erloju biribil garai bati bizkarremanez. Konputatu nuen ordubete baino lehenago etzela iritsiko nire jasarlea, Richard Madden. Nire erabaki eragozgaitzak, itxaron zezakeen.
Harrigarrizko patua txuinpenena, esan zuen Stephen Albertek. Bere jatorriko probintziako gobernadorea, astronomian, astrologian eta arau liburuen interpretazio atsedenik gabean jantzia, xakelaria, poeta eta kaligrafo ospetsua. Dena utzi zuen, liburu bat eta labirinto bat taxutzeko. Zapalkuntzaren, justiziaren, oakidetasun ugariaren, oturuntzen eta are erudizioaren plazerrei uko egin, eta mairu urtez bere burua bakardade aratzaren pabiloian giltzapeturik eukizuen. Hiltzenean, haren ondorengoek ez zuten aurkitu eskuizkribuen nahasma salako bat besterik. Familiak, agian jakinaren gainean egongo zarenez, zutara eman nahi izan zituen. Haren albaseak ordea, monje taoista edo budista bat, ez zuen etzi, haiek argitaratu arte. Txuipenen odolekook, jardetzi nuen. Oraindik ere iguintzen dugun monje horren izena. Zentzugabekeria izan zen argitaratze hori. Zirriborro kontra esan zuen pilak eta zalantzaz bete alako bat da liburua. Inoiz kontu egin diot. 3. kapituluan, heroia hiltzen da. 4. bizirik dago. Txuipenen beste egitasmoaz denaz bezan batean berriz, labirintuaz, hemen da labirintua. Esan zidan, idazmailakatu garai bat seinalatuz. Marfilesko labirinto bat, oio egin nuen. Labirinto minimo bat. Simbolos osaturiko labirinto bat, zuzendu zuen. Denboraz osaturiko labirinto bat. Labirinto ikusezin bat. Niri, ingeles barbaro ni, eman zait misterio garden hori agirian jartzea. 100 urteren buruan, xehetasunak berreskura ezinak dira, baina ez da zaila barruntatzen zer gertatu zen. Txuipenek behin esango zuen. Liburu bat idaztera erretiratzen naiz. Eta beste behin. Labirinto bat eraikitzera erretiratzen naiz. Denek imaginatu zituzten bi obra. Inok ez zuen pentsatu liburua eta labirintoa objektu bakarra zirenik. Bakardade aratzaren pabiloia, jardin bide bihurriz josi baten erdian egongo zen noski. Horrek irudikaraziko zien behar bada gizonei labirinto fisiko bat. Txuipen hil zen. Inok ere, haren eskuko izan ziren lur zabaletan, ez zuen labirintoaren arrastorik aurkitu. Nobelaren nahasmenak pentsarazi zidan bera zela labirintoa. Bi zertzeladak eman zidaten korapiloaren askabide zuzena. Bat, Txuipenek infinitu peto-petoa izango zen labirinto bat eratu nahi zuelako leyenda bitxia. Bestea, aurkitu nuen gutun zati bat. Albert altxatu egin zen. Une batez, bizkarra eman zidan. Idazmai urre eta ubel koloreko hartako tiradera bat ireki zuen. Itzultzean paper bat zekarren, noizbait gorri bizi izana. Orain, berriz, arrosa kolore, mehea, kuadrikulatua. Bidezkoa zen Txuipenen kaligrafo ospea. Ulertzeke irakurri nituen gogo biziz, neuredoleko gizon batek guztizko pintzel zehatzez idatzi zituen hitz hauek. Etorkizun anitzei usten diet, ez guztiei, bitan banatzen diren bidesken jardina. Isil-isilik itzuli nion horria. Albertek jarraitu egin zuen. Gutun hau ilunbetik atera arte,
neure buruari galde ginen nion ia nolatan izan liteken liburu bat infinitua. Liburu zikliko, zirkular bat izatea besterik ez zitzaidan otu. Liburu bat zeinean azken orrialdea lehen bizikoaren berdin alizen, hala, azkenik gabeko jarraibidea luen. 1001 gauen erdian den gau hori ere gogoratu zitzaidan, nola Xerezad erregina, kopistaren magia joko harrigarri batez, 1001 gauak hitzez kontatzen hasten den. Hala, ura kontatzen dueneko gau hartara berriro iristeko kinkain jarririk, eta horrela, infinituraino. Halako obra platoniko, ondorengorik ondorengo iragan bat, aitatik semera jarauntzia, zeinean, gizabanako berri bakoitzak, kapitulo bat emendatuko lukeen, edo ardura zintzo-zintzoz zuzendu, zaharragoen idazkia. Asmabide hoietan murgildurik ibili nintzen, baina haietako ezein ere ez etorren noski bat, ez da nolabait apurrenean ere, txuipenen kapitulo kontraesanez Josiekin. Zalantzasko ez bide horretan nengoela, zuk arestian irakurri duzun eskuizkribu hori igorre zidaten Oxfordetik. Pentsatzekoa denez, horrako esaldi horrek bere ganatu zidan arreta. Etorkizun anitzei usten diet, ez guztiei, bitan banatzen diren bidesken jardina. Ia bet-betean ulertu nuen. Bitan banatzen diren bidesken jardina, novela nahaz ura zen. Etorkizun anitzei ez guztiei esaldiak, iradokizidan, bitan banatze hori ezote zen denboran zehar ulertu behar, eta ez espazioan. Obra berriro bere osoan irakurririk, argi zegoen alaxe zela. Istorio orotan, gizon batek, aukera bat baino gehiagoren aurrean gertatzen denean, bat hautatu eta besteak ezeresten ditu. Txuipen asmagaitzarenean berriz, denak hautatzen ditu aldi berean. Hala, etorkizun bat baino gehiago, denbora bat baino gehiago sortzen du, eta haietako bakoitza, orobatu galdu eta banatzen da. Hortik nobelaren kontraesanak. Fangek, esate baterako, sekretu bat dauka. Ez ezagun batek jotzen du haren atean. Fangek hiltzea deliberatzen du. Pentsatzekoa denez, korapiloaren askabide bat baino gehiago bada aukeran. Fangek sarkina hil dezake. Sarkinak Fang hil dezake. Biak ere salba daitezke. Biak ere hil daitezke. Eta bar. Txuipenen obran, askabide guztiak gauzatzen dira. Bakoitza beste banaketa batzuen abia puntua da. Noizbait, laberinto horretako bideskek bat egiten dute. Adibidez, zu etxe honetara iristen zara, baina aukerako iraganetako batean, zu nire etsaia zara. Beste batean, laguna. Nire auskera moldagaitz honengatik axolarik espadizu, orrialde batzuk irakurriko dizkizut. Begitartea, lanpararen zirkulu argitzuan, agure baten azuen dudarik gabe. Baina zerbait hautsgaitz eta are ileskorra ere ageri zen aurpegi hartan. Zehaztasun geldoz irakurri zituen kapitulo epiko baten beraren bi idazketa. Lehendabizikoan, gudaroste bat gudu batera doa mendi mortu batetik. Harrien eta itzalaren izuak jota, ez du gehiago bizitza galtzeko axolarik, eta erraz lortzen du garaipena. Bigarrenean, berriz, festa bat ospatzen ari den jauregi batetik iragaten da gudaroste bera. Gudu distiratzua, festaren jarraipena iruditzen zaie, eta garaipena lortzen dute. Nik, zegokien jaidura zentzuten dituen istorio zaharrok, apika ezain miragarriak berez, nolabaitzen miragarri, neurodolak asmatuak izatea, eta imperiu run bateko gizon batek ala niri bihurtzea, abentura etxi baten arian, sartaldeko uarte hartan. Gogoan ditut amaierako hitzak,
mandamendu sekretu baten gisa, idazketa bakoitzean errepikatuak. Hala gudukatu ziren eroiak, bihotz miresgarria lasai, bortitza espata, bizia kendu eta galtzera etxirik. Une hartatik, neure inguruan eta neure gorputz ilunean, halako pirpir ikusezin, ukiezin bat sumatu nuen. Ez, hala ere, gudaroste divergente, paralelo, eta azkenik bat eginen pirpira, bestelako igidura elgaitzago, barrenekoago bat baizik, armada hoiek nolabait iragartzen zutena. Stephen Albertek solasari ekin zion. Ez dut uste zure arbaso txitargiak variazioetara jolasten jardungo zuenik ola-ola. Ez da noski pentsatzekoa, esperimentu erretoriko bat infinituki errepikatzeari sakrifikatuko zizkionik 13 urte luze. Zuen herrian, bigarren mailako generoa da novela. Garai hartan oso estimo gutxian zeukaten. Tsuipen novelagile geniala izan zen, baina hura zen bezalako letrakizon batek, ez zuen noski bere buruan novelagile soiltzat joko. Haren garaikideen testigantzak argi uzten du, eta haren bizitzak garbi asko baiezten, metafisika eta mistika alderako zuen joera. Filosofia eztabaidak novelaren zati handi bat hartzen du. Problema guztietatik, ondo dakitori, ezeinek etzion kezka eta lan handiagorik eman, nola denboraren problemak. Ba, horixe da, jardinaren orrialdeetan agertzen ez den bakarra. Denbora esan nahi duen hitza bera ere ez dakar. Ze azalbide emango zeniokezuk jokabide horri. Soluzio batzuk proposatu nituen, ez gogobetekorik bat ere ordea. Ez baian jorratu genituen. Azkenean, Stephen Albertek honela esan zidan. Gaitzat xakea duen asmakizun batean, zein da galarazirik dagoen hitz bakarra. Apur batez gogoeta egin, eta iardetzi nuen. Xake hitza. Hain zuzen, esan zuen Albertek. Bitan banatzen diren bidezken jardina, asmakizun eskerga duzu. Edo parabola bat, eta haren gaia denbora da. Arrazoi eskutu horrek galarazten dio bere izenaren aipamena. Hitz bat sekula ere ez erabiltzea, metafora traketsetara eta perifrasi begibistakoetara jotzea, ura adierazteko modurik enfatikoena dateke. Eta modu bihurri hori da, Tsuipen zeharzaleak, bere novela ibai aitezinaren bihurgune bakoitzean hautatu zuena. 100 eskuizkribuak alderatu ditut, zuzendu ditut kopiatzaileen utzikeriak tartekatu dituen okerrak. Kaos horren planari, tankera ematen saiatu naiz. Finkatu dut ostera, ustez, hasierako ordenamendua. Obra osoa itzuli dut. Zalantzarik gabe esan dezaket, ez duela behin bakarrik ere erabiltzen denbora hitza. Garbi dago zergatik. Bitan banatzen diren bidezken jardina, Tsuipenek unibertsoaz zuen ikuskeraren halako irudi osagabe bat da, eta ez hala ere faltsua. Newtonek eta Schopenhauerrek ez bezala, zure arbasoak ez zuen halako denbora uniforme, absoluto batean sinesten. Aitzitik, sinesten zuen denbora serie infinituetan. Denbora divergente, konvergente eta paraleloen halako sare gero eta zabalago zorabiozko batean. Bata bestera hurbiltzen, bitan banatzen, elkar ebakitzen, edo mendeetan elkarri etxaramon egiten dioten denboren irazki horrek posibilitate guztiak hartzen ditu.
Denbora hoietatik gehienetan, gu eskara existitzen. Zenbaitetan, zu bai, eta ni ez. Bestetan, ni existitzen naiz, ez zu. Bestetan, biok. Honetan, alabehar zorioneko batek ala opa baitit, zu nire etxera iritsi zara. Beste batean, jardina zeharkatzean, hilik aurkitu nauzu. Beste batean, nik hitzok berok esaten ditut, baina errakuntza bat naiz, mamu bat. Orotan, ahoskatu nuen nik, ezala ere dardarizorik gabe. Nik bihotz-bihotzez eskertzen dizut, txuipenen jardinari berriz itxura iman izana. Orotan ez, erantzun zuen ahopeka irribarre batez. Azkenik abe banatzen da denbora, ezin konta ahal geroetara. Hoietako batean, zure etsaia naiz. Lehenago aipatu dudan pirpir hori sentitu nuen berriro. Begitan duzitzaidan etxearen jirako jardina, infinituraino betaturik zegoela pertsona ikusezinez. Pertsona hoiek, Albertetan eginen, eskutu, egiteko txu, multiforme, beste denbora izari batzuetan. Begiak altxatu, eta lokamutz ilauna aienatu egin zen. Jardin hori beltzean, gizon bakarra zegoen. Gizon hori, ordea, estatua bat bezalako gogorra zen. Gizon hori, ordea, bideskan barrena zetorren, eta Richard Madden kapitaina zen. Etorkizuna jadanik existitzen da, jardetzi nuen, baina ni, zure laguna naiz. Ikus dezaket berriro gutuna. Albert jaiki egin zen. Altu, idazmai altuko tiradera ireki zuen. Bizkarra eman zidan une batez. Nik prestaturik neukan errebolberra. Kontuan desarratu nuen. Bertan erori zen Albert, antziarik ere gabe, kolpetik. Zindagit, bapateko eriotza izan zuela, tximistak jotalegez. Gainerakoa, irreala da, uskeria. Madenek, barrura oldartu eta atxilotu egin ninduen. Urkamendira kondenatu naute. Gaizkeria nabarmenez, garaile atera naiz. Helarazi dut Berlinera eraso behar dioten hiriaren izen isilpean gordea. Atzo bombardatu zuten. Berri hori zekarten egunkari berek, bestelako enigma bat proposatzen zioten Ingalaterrari. Stephen Albert, sinologo jakintzua, Yutzun izeneko ez ezagun baten eskuetan hil izana, alegia. Nagusiak igarri dio enigma horri. Badaki, nire arazoa, gerraren arrabotz artetik, Albert deritzon hiriaren arrastoa ematea zela, eta enuela beste biderik aurkitu, izen horretako pertsona bat hiltzea baizik. Ez daki, inok elezake jakin, nire dolu eta neke konta ezinen berri. Entzun duzu Jorge Luis Borgesen Banatuz doazen bidesken jardina, Juan García Garmendiaren euskarazko itzulpenean. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3webikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak,
Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!